Aritz Ibañez, eskerrik asko eta txalo bero batez hartuko dugu. Iruñeko dantzaria eta kazetaria da, Aritz Ibañez Lusarreta. Hedabide haunitzetan lan egin eta kolaboratu izan du, Bertzeak Bertze, EITB-n, Dantzan.eusen, Berrian, Euskal Herria Irratian, Garan, Entzunen eta bar. Azken urteotan, Eusko Kultur Fundazioarentzat ondare inmaterialaren alorrean lanean ari da. Dantzari gisa, Iruñeko udal dantza taldea den Dugunan egin du bere ibilbide nagusia, azken 30 urteotan. Bertan, zuzendaria da 2001 urtetik. Iruñeko hainbat dantza ohituren sorkuntzan bultzatzaile eta eragile ere izan da, euskal dantza, euskara, gazteria, transmisio eta komunitatea ardatz duten esperientziatan ibili da. Aritzek bere izenburuari paratu dio, bere hitzaldiari paratu dion izenburua da euskararen zinta dantza. Euskal dantza, euskara eta komunitatea txirikordatuz. Zurea da hitza, txalo handi bat Aritzentzat. Egun on guztioi, mil esker antolakuntzari eta aukera emateagatik, zoi guztioi horre izateagatik. Ni dantzaria naiz eta esanen duzu agian ze pintatzen duen dantzari bateko lako jardunaldi batzuetan, horiek ez dute hitz egiten, mutuak dira, mugitzen dira, baina hala ere, eskertzen dute hemen egoteko aukera, agian horregatik, hitza baliatzen ez dugulako irudipena dugu askotan dantzariok, euskal kultura deitzen dugun horretan, dantzaren jarduna onartua izan dadin edo zailtasunak baditugula azken hamarkadetan, izatekotan hori folklore kontuak dira, ez dira kultura kontuak, eta horregatik eskertzen du beste hemen egoteko aukera, hala ere dantzariok aldarrikatzen dugu dantzak baduela edo ekarpen handia egiten aldiola eta izan ere egiten diola, bai herrigintzari, bai kulturgintzari eta baita euskalgintzari ere. Izan ere, elkarrekin dantzan ari garenean, nik behintzat, egonen da beti, agian dantzan modatzen ez denik eta plazer hartzen ez duenik, baina nik plazer hartzen dut eta beste norbaitekin dantzan edo taldean dantzan, iruditzen zei plazer hori partekatua dela eta beraz dantzan ari garenean, gorputz kolektiboaren esperientzia sentsorial horren gozamena hartzen dugula eta hor hasten garela lotura batzuk egiten, ez? Hor dantzan ari garen pertsona horien artean. Eta horrek komunitate sentimendua sortzeko lehen urratsa gisa uler genezake, ez? Uste dute horrek laguntzen digula hain zuzen ere komunitate sentimendu hori sortzen, antolatzen eta trinkotzen, ez? Ondokoen presentzia baloratu eta disfrutatzeak horrek lehen aipatu dugun, placer hartzea horrek eragiten duela komunitatea sortzen hasteko lehen urrats hori, ez? Margaret Bullen antropologaren aipu bat ekarri nahi izan dut ona, berak dio, festetako errituek eta berak festarengatik esaten du, eta hainbatetan aipatuko dut festaren kontzeptua iruditzen baitzait garrantzitsua izan daitekela eta aintzat hartzekoa, festetako errituek balore simboliko handia dutela komunitatea irudikatzeko garaian, eta hain zuzen ere horrek berak laguntzen duela komunitatea erikitzeko lehen urrats gisa. Lehenago komunitatea irudikatu behar dugu, eta horrek laguntzen digu hain zuzen ere komunitatea erikitzeko lehen urrats gisa. Ingurukoekin elkartzeak sortzen digun gozamenaren bitartez, komunitatea sortzen hasten garela festaren bitartez, eta guri dantzari hori, zer esanen dugu bestela, iruditzen zaigu testu inguru horretan dantzak ekarpen handia egiten duela. Behin gaia planteatuta, aipatu dut euskararen zinta dantzan ariko garela, eta beraz, pentsatzen dut hemen gehienek ezagutuko duzuela zinta dantza bat zer den. Zinta dantzaren printzipioa da, dantzari bakoitzak bere eskuan eusten diola zinta bati, eta hor musikastearekin dantzariak elkar gurutzatzen hasten direla, eta beraz zintak ere elkar gurutzatzen doaz, eta elkar korapilatzen,
eta berez gurutzaketak eta korapilo horien ondorioz, hor hasten da alako ehun bat sortzen, edo tejido bat sortzen, ez? Juan Antonio Urbeltz gure dantza maisuari ikasi diogu, txirikorda bat ez dadin askatu, behintzat 3 ari behar ditugula, 2 ariko txirikorda askatzen baldin badugu, ariak deslotu egiten dira bakarrik, baina 3 arirekin egiten baldin badugu txirikorda hori, askatu ezkero, hortan egoten da. Eta beraz, gaurko zinta dantzarako, ari gehiago edo zinta gehiago ere izanen ditugu, baina 3 ari nagusi eta aurreratu ditut, euskal dantza, euskara eta komunitatea. Beraz, gure dantza taldeko jardunean, 3 ari horiek erabili ditugu gure zinta dantza txirikordatzeko garaian. Aipatuko dizuet, azken hamarkadetan gure dantza taldean eta intuizio hutsez aurrera eraman dugun jarduna. Ez da gogoeta handirik izan, baizik eta ikusiz beste toki batzuetan zer egiten ari ziren, hori gurera ekartzen saietu. Lehenengo, aurrekari batzuk aipatuko dizkizuet, hor agertzen diren horiek Eibarko kezkadantza taldeko dantzariak dira, 2005 urtean sortu zuten Arrateko ezpata dantza. Lehenagoz ziren, Euskal Herri osoan toki askotan izaten diren dantza talde eredu hortako beste bat, gu ere izan garen eredu hori, Euskal Herriko 7 probintzitako dantza kantamen ematen zituen dantza talde horietako bat. Eta hauek 2005 urtean ezpata dantza sortzea erabaki zutenean, egin zuten dantza berezko testuinguru eta funtziora itzuli. Arraten badira testigantzak, askotan dantzak egin izan zirela bertakoak hori galdu egin zen, eta 2005 urtean hori berreskuratu egin zuten, eta gisa berean, arraten biltzen den komunitate horrek ere berreskuratu zuen bere dantza erritu hori zeinekin identifikatu egin izan diren ordutik. Arrateko esperientzia hau arrakastatxua suertatu da, bai haiendako, baina baita Euskal Herriko beste hainbat dantza talderen dako. Ere hor ikusten ditugu, ezkerretik hasita, Beasaingoak, Iruindarrak, beraz gure dantza taldea, Andoaindarrak, Elgoibartarrak, Miarriztarrak, Añorga Donostiarrak esanen dugu, Portugaletekoak eta Sestaokoak. Ezpata dantza hauek guztiak ez dira hausaz sortu dira lehenagotik dantza talde hauen arteko harremanak bazirelako, eta beraz, elkar elikatuz eta norberaren emaria bestekin partekatuz, esperientziak eta norberari funtzionatu dioten esperientziak hain zuzen ere partekatuz, erabaki dute dantza talde hauek guztiek ere haien komunitateari zuzendutako dantzak sortzea. Gure arteko harremanak euskeraz dira, euskera hutsean, eta beraz, esanen nuke hor sortu dela Eduardo Apodakak lioken bezala, edo berak asmatutako edo berak ateratako izena erabiliz, gozamenerako partzuergo bat, ez? Euskal Herrian bada ezpata dantzarien gozamenerako partzuergo bat, elkarrekin harremanean gozatzen dugu dantzan eta gozatzen dugu euskaraz, eta beraz hori elikatu egiten da. Beste aurrekari bat dugu, Argia dantzari taldea, ezagutuko duzue agian, Juan Antonio Urbeltzek eta Marian Arregik zuzendurikoa azken hamarkada luzeetan, eta 2008az geroztik haiekin kolaboratzeko sortea izan dugu. Eta bertan biltzen gara Gipuzkoa, Bizkaia, Lapurdi eta Nafarroa Garaiko dantzariak, eta bertan hori okerez baniz Victoria Eugeniako emanaldi baten aurreko entsaioa da, entsaioetako, emanaldietako harremanak euskeraz dira bertan, eta baita hortik kanpokoak ere, baita festa girokoak ere. Eta Argiaren proiektua esan dezakegu, belaunaldi arteko proiektua dela, hor dantzari gazteak ari dira, 17, 18, 20 urte ingurukoak, horiek haien energia ekartzen diote proiektuari, eta bestetik,
helduxeagoak diren dantzariek aldiz, haien esperientzia eta ezagutza gure bi hizkuntzetan, euskeraz eta gure gorputz hizkuntzan, beraz, euskal dantzaren bitartez, eta hor, uste dut hori ere proiektu honek daukan gauza interesgarrietako bat dela. Eta bestetik, argiarekin guk ikasi dugu, euskal dantza ere herrigintzarako tresna izan daitekela, lehen ere aipatu izan da, ardura soziala, hori Juan Antonio Urbeltzek askotan errepikatzen diguna, Arturo Kampionek ere esaten zuen, Euskal Herriaren alde, Euskal Herriaren alde izan gabere, gure komunitatearen alde, uste dut dantzak eta lehen aipatzen duen gozamen horrek eta horre guztiak egiten duela komunitatea sortzeko eta trinkotzeko ekarpena, ez? Beraz, aurrekari horiei segiz, 2009 urtetik aurrera, Iruñan erabaki genuen, antzeko, eibartarrek abiatutako antzeko prozesu bat plantan ematea gure hirian. Hasteko hautatu genuen zeini zuzenduko gintzaizkion, beraz, gure hiriko euskal komunitateari, gu komunitate hori dugu gure jomugan, nahiz eta gero, horko guztiak ez diren euskaldunak, baina beste jende bat ere etortzen den guri ikustera, baina urte horren ingurutxoan erabaki genuen gure dantza taldearen hizkuntza euskara izanen zela, gure dantza taldean 90%tik gora ginen euskaldunak, ereduko ikasleak, beste batzuk eredukoak, beste batzuk erdaldun hutsak, baina erabaki genuen gure entsaioak ordutik aurrera ginen genituela euskara hutsean, eta baita gure kanporako komunikazioa ere, baldin eta Iruñeko udalak ez zigun kontrakorik esaten, eta askotan, ez digu kasu askorik egiten, beraz, nahi duguna egiten dugu. Beraz, sortu genituen, ikusi genuen Iruñeko egutegian baziren jai edo besta utxune batzuk, zeintzuetan dantzak izan zezakeen bere tokia, eta beraz, egun horietarako dantza ohitura batzuk sortzeari ekin genion. Eta horri, beste zinta dantza horri, beste, bi zinta hori, lehen aipatu duena euskara hutsean aritzekoa, eta baita ere genero berizketarik gabe aritzekoa ere lotu genizkion eta horrela ari gara ordutik. Ordutik, diodan bezala, gure helduen dantza taldeko errepikak, helduen esan edut 16 urtetik gorakoen entsaioak euskeraz dira, eta baita txikien taldean berdin, ez? 80 inguru dantzari txiki ditugu, eta ordutik aurrera ere haien entsaioak euskera hutsean egiten ditugu. Eta gure komunitate horren ordezkari diren dantza ohitura sortzeak jarri gaituzte harremanean, beste komunitate batzuen ordezkari diren beste dantza ohitura batzuekin, eta beraz, lehen ezpata dantzarekin ikusi dugun bezala, trokeo dantzen bitartez esate baterako, oinatiko, iurretako edo tuterako dantzariekin harreman estuak ere baditugu, gu aragoaz dantzatzera, haiek Iruñera, eta harreman horiek berriz ere euskeraz egiten ditugu. 2019an saiatu ginen probatzen, ia dantzarekin bakarrik ordura arte egindako jardun horrek, beste arte disiplina batzuekin igurtzian jarri ezkero, zer ekarriko ote lukeen horrek ez. Eta Iruñeko beste euskara elkarte batzuekin batera sortu genuen Iruinkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna. Iruinkokoa dago oinarritua iparraldeko libertimenduetan eta Nafarroako herriberako paloteadoetan esan dezakegu, eta beraz, hau da, plagio bat, baina Iruñeko maneran egina. Antxon Lukuri zor diogu pixka bat, libertimenduaren berpiztea, komunitatea egituratu eta gazteak euskarazko herrigintzara kateatzeko erramientak gisa. Eta hor, inauteri horrek barnebiltzen ditu arte disiplina ezberdinak. Dantza, antzerkia, musika bertsoa, eta horiek dira azken emanaldiko
irudi bada hori, baina azken emanaldi hori da 3-4 hilabetetako prozesu luze eta aberasgarri baten fruitua, ez? Eta prozesu hori guztia euskeraz gertatzen da Iruña bezalako hiri batean, dantzarien errepikak, antzerkilarien errepikak, musikarien errepikak, baina logistikaz arduratzen den taldearen bilerak edo jostunekin egiten ditugun jantziak josteko atelierrak, imaginatzen aldituzuen guztiak euskeraz dira. Eta beraz, hor da, prozesu hori da sortzen negoziazio eraikitze eta aritze prozesu luze bat, eta hor emozioak puri-purian egoten dira, sormena, negoziazioa, igurtzia, eta hor, testuinguru horretan iruditzen zait, harremanek beste dimentsio bat hartzen dutela. Eta beraz, gertatu izan zaigu Iruinkokoan, elkar ezagutu ez, baina inauteren baitan ezagutza egin duten gazte batzuek, prozesu hori horren luzea izateak ekartzen duen ondorioa dela, ezagutza horiek gerora ere euskeraz izaten jarraitzen dutela. Eta gainera, Iruinkokoa jarri gaitu iparraldeko libertimenduen sarearekin harremanetan, eta beraz hor, beste zinta bat ara bidali dugu, ez? Iruñeko egora soziolinguistikoak iruditzen zait ez diela bertako gaztei milaka aukera ematen euskeraz bizi ahal izateko. Alta guri gertatu zaigu, gazteei eman dizkiegunean aukera hauek, poliki-poliki lotu zaizkiola eta behintzat lehen baino askoz gehiago egiten dutela euskeraz. Ez bakarrik dantzataldearen testu inguruan, baizik eta hortik kanpoko haien arteko harremanetan ere. Eta hau guztia, sare hau guztia ere, gure dantzataldeko txikiei ere eskainia zaie, eta izaten dituzte emanaldiak, gurekin ezpatadantzan ari dira, baina gero Miarritzeko ezpatadantzan ere aritu izan dira inbatetan, Ezpeletako gauargi jaialdian, edo igande honetan berean, Ibarko dantzataldearekin badukate alako elkartruke bat. Iruditzen zait, zintadantzan txirikordatutako komunitate ehun honek euskeraz blaitzeko aukera eskaintzen diela haur eta gaztei, segurazki, gaur egun horren ohikoak ditugun kontsumigarriek baino, ez? Hola, hausnartu dezagun. Hemen aipu luze bat. Duela zenbait aste, Jon Sarasuak euskararen gogoetagunerako hainbat bideo sareratu ditu YouTubeen, eta hori ikuskusatzen, eta batean honekin egin nuen topo. Eta berak dio, gizarte gero eta hipermoderno, hiperkapitalista eta hiperindividualista honen zainetan sakondu ezkero, euskerak galtzeko guztiak dituela bere ustez. Gaur egungo munduaren zirimolan, hor sakondu egiten baldin badugu, horrek eramaten gaitu segurazki gazteleraz edo ingeleraz egitera, eta komunitate loturak gero eta ahulagoak izanen ditugula bertan. Beraz, berak dio, euskararen etorkizuna gertuko komunitate bizitzaren etorkizunaren norabide berean egon litekela, eta bururatzen zaizkion gauzen bitartean, berak dio, kulturgintza eredua birpentsatzeko unean izan gaitezkela orain. Zer pisu eman beharko geniokeen kultura komertzialari, zeinean marginalak izanen garen segurazki ia beti, eta zer pisu aldiz berrelika gaitzakeen kultura komunitario amaterrari. Eta Sarasuaren ustez, komunitate ehuna sortzea dagokigu. Eta hau nirea da, ez Sarasuarena, ikusle eta kontsumitzailean gainetik parte hartzaileak, arizaleak eta bizizaleak behar ditugula. Beraz, bukatzeko, hori da gure zintadantza, azken hamarkadetan egin dugun zintadantza. Gero postu naiz, udaltopen logoarekin ere badu antzekotasun pixka bat, eta ez nua horren gaizki. Eta beraz, hemendik gonbidapena ez du gure eredua ez da bere horretan hartu behar eta beste nonbaiten egin, pentsatzen du badirela milaka modu bantzeko gauzak egiteko, intuizioz edo alba da, hobe, honetaz dakien jendearekin elkarlanean,
besterik gabe iruditzen zait, dantzaren bitartez, baina lehen ere bertsoa aipatu da, edo antzerki izan daiteke, edo gure arte disiplinen bitartez, egin daitezkela olako zinta dantzak, hor agertzen diren puntu bakoitzak ere izanen du bere zinta dantza propioa, eta jardun, solte horiek beste jardun batzuekin elkarlanean eta igurtziz oraindik ere potentzialitatea biderka dezakela iruditzen zait, eta igurtzi hori baldin bada belaunaldi artekoa, herrialde artekoa eta festa girokoa, eta gozamenean, oraindik ere indar handiagoa har dezakela, eta zintadantza horien ehuna gero eta trinkoagoa izan daitekela, eta horixe. Mila esker. Aritz Ibañez, eskerrik asko zuri, ekarpen guztiengatik, estimatua da. Eta oroitu, Udaltop 15 traolarekin Twitterren gaudela, hortaz hor ere zuen iruzkina, zuen komentarioak, galdera gausnarketak, aritzen hitzalderen gainekoak, edo bertze dozein hitzaldiri buruzkoak, hor egiteko aukera baduzuela. Galderen, komentarioen txanda, hemen kulturretxean bertan, etxean zaudetenak ere bai, zuena da hitza orain. Bai, egunan. Galdera bat, aipatu duzularik Irunkokoa, egan duzu, piskat oinarritzen zela libertimenduetan eta hola, eta nik ikusten dutana ere ipagaldan gero eta gehiagoari ira hor kabarkadak egiten, eta kabarkada horietan gauza bera baitzu talde desberdinak, baitzu jostun talde bat, dantzarien taldea, batzukari dira ere hor kantuetan eta hola. Eta aldiz, uste dut, mintzat erri batzuetan lortzen ez duguna, behar bat dantza errepiketan bai ikusten da hor, naiz eta dantzariak ez izan eskualdunak ara ere hor, hain izan irakasleak egiten dute euskaraz aski erreski. Baina, kabarkada horien helburua da ere, herritarren arteko kohesioa ere lantzea, eta beraz, hor gehienetan, badira hainiz eskualdunak ez direnak. Eta beraz, erreski joaten dira hor kabarkadako hor talde batera, eta kantuak ikasiko dituzte, eta gero beste guzia eginen dute frantsesaz. Eta jostun da joaz, aipatzen duzun jostun taldea, nimadot hori buruan zen, eta hor ere bat ditugu olako taldeak, eta frantsesaz ari dira. Eta beraz, nire galdera da, nola lortu duzuen hori hor pixkat, zenta, iduitzen zait, Iruñako herri batean hor egoera soziolinguistikoa ezaguturik, uste dut, gehiengoa ez dela baita ezpada euskalduna, beraz, egiten derarik olako, deialdi bat edo nola komunikatzen duzuen, hor gero jenda parte hartarazteko, nola lortzen duzuen, bakarrik hor euskaldunak urbiltzera, ez dakit. Komunikazioa egiten dugu euskara hutsean, eta gero parte hartzeko baldintza da euskaraz jakitea. Beraz, hola, esan nahi dut, euskaraz ezakienak ezin dugu parte hartu. Aldrebez askotan izaten da, ez? Noiz bait ere, buelta eman barko diogu horri, beraz, da baldintza bat. Gero hor badira, egoeraz berdinak, esan nahi dute, badira euskaraz aritzeko egunerokoan euskaraz aritzen diren pertsonak, beste batzuk kosta egiten zaienak, baina hori gurtzian, poliki-poliki badoa. Eta gero lehen hor azkar pasa dut, baina prozesu guztia eguna bera eta ondokoare, esan nahi dut hori guztia beste baten bitartez ospatzea, hori guztia ere euskaraz lortzen dugu modu horretan. Badaki beste toki batzuetan agian ez dela horren errez, baina Iruña horren hiri handia izan da, aukera dugu komunitate zehatz bati zuzentzeko, eta beraz hori da egiten duguna. Herri txipiago batean ikusten dut agian zailago izan daitekela ezakit. Bertzen horbaitek, galdetzeko zerbait? Komentatzeko zerbait? Txatean ere galderarik ez, hortaz, agurtu ezagun eskuzarta eder batekin, Aritz Ibañez Lusarreta.